Ongi etorri Gutun Zuria Bilbao letren nazioarteko jaialdira. Jarraian, falta de tiempo, falta de relato solasaldia izango da Lola López Mondejar idazlearen eta Manuel Cruz filosofoaren artean. Bienvenidas y bienvenidos a Gutun Zuria Bilbao, Festival Internacional de las Letras. A continuación tendrá lugar la conversación titulada Falta de tiempo, falta de relato entre la escritora Lola López Mondejar y el filósofo Manuel Cruz. Arratsaldean eta eskerrik asko gurekin egoteagatik Manuel eta biok solasaldi bat egingo dugu. Bi sintagmaiei buruz, denborarik ez, kontakizunik ez, hainbat gai jorratzeko asmoarekin. Ni hasiko naiz solasaldia eta pixka bat hitz egin nahi dut hori kontakizunik ezari buruz. Hau da, nik uste dut narrazio gaitasuna atrofiatu egin zaigula. Orduan, zergatik gertatu da. Zergatik gaur egungo gizakia, norbanakoa edo banakoa, esango dut, zergatik gaur egungo norbanakoak daukan arazorik bere burua kontatzeko, errelatu bat zentzuduna egiteko, Balzacek esaten zuenean, bere maitale bati idatzi zion gutun batean, Koleteri esaten zuen, kontatzen didazuna perlak dira, baina koilarea ariak egiten du koilarea edo lepokoa. Beraz, nik aipatzen duen kontakizun edo errelatua ari hori da, bizitzako goraberak batzen dituena. Eta nire ustez, norbanakotasunaren fragmentazio bat dago, eta horren eraginez, zailtasunak edukitzen ditugu gertaera biografikoak identifikatzeko. Nolabait, gertaera hoietatik zerbait gogoangarria egiteko zailtasunak ere baditugu. Oroimenean atxikitzeko eta gaitasuna edukiko duena gero errelatu bat sortzeko, eta nik uste dut hor badauzkagu lantzekotasun batzuk. Bai, zalantzarik gabe, kezka hori partekatua dugu, norbanakoaren subjektibotasunarena, eta norbanako horiek beren burua zuten kontzientziaz. Badago biografo bat, politika lorrekoa, Cranston Salmon izenekoa, honek testu bat idatzi zuen bere burua auto zuzenduz, berak errelatuaren garrantzia hitz egiten zuen, eta bere burua kritikatzen zuen esanez gero eta posibilitate gutxiago dagoela errelaturako. Iristen zaiguna ez direlako errelatuak, baizik eta instantaneoak, flashak iristen zaizkigu. Hau da, gertaerak modu autonomo itxurazko baten iristen zaizkigu, baina ez dugu ikusten halako errelature baik, halako sekuentziarik, azken gertaera bakarrik interesatzen zaigu. Eta horrek zer ikusia du hemen aipatzen denarekin. Nolako zailtasunak ditugun oraina ulertzeko eta beraz geure burua ulertzeko ere bai. Ortegak badu esaldi bat oso famatua, benetan oso argia iruditzen zitzaidana niri, oso argigarria. Duela ia mende bat, esan zuen, orainari buruz hizketan ari zela, ez dakigu zer gertatzen zaigun, eta hori da gertatzen zaiguna, benetan argia da, argitasun handiko esaldia, eta hor gaude. Galdetuko bagenio jendeari, sentsazio duzu oraina ulertzen duzula? Nik uste dut mundu guztiak inozoak izan ezik esango luke ez duela ulertzen. Ez dela gai jakiteko zer gertatzen ari den,
Eta zer gertatzen ari zaion berari ere bai. Eta nik uste dut honek badula zer ikusirik esan duzun horrekin. Halako fragmentazio bat, leherketa bat gertatu dela munduan. Bueno, nik uste dut hori urrundik datorrela, atrofiazio hori. Walter Benjaminek berak asmatu zuen kontzeptu hori lehen mundu gerran, ikusi zuenean nola itzultzen ziren soldaduak garratik. Esperientziaz beterik, baina mutu berak zioen. Esperientzia objektiboz beterik, baina subjektiboki ez zeukaten gaitasunik gertatu zitzaiena kontatzeko. Teknologiaz itxututa, baina humiliatuta ere etortzen ziren. Teknologia gainetik zegoelako, eta hortik ere badator errelatoaren krisi hori, eta Christian Salmonek genealogia zoragarri bat egiten du, oraingo momentura arte. Eta nik uste dut honek baduela zer ikusirik, ez dakit ados egon zara, ideal ilustratuen austurarekin. Esango nuke Delfosen orakuluaren garaitik, ilustrazioraino, eta behar bada joan mendearen erdialderaino egon zen ideia, edo ideal bat. Hau da, ezagutu zeure burua, ikasi pentsatzen, hori ideal bat zen. Ez, noski, gizaki guztiok, usnarketarako oso jaioak inalako, baina ideal bat zen. Baina bapatean ideal hori hautsi eginda, erori eginda, eta orain justu kontrakoa pentsatzeko nagikeria datorkigu. Eta inozo bihurtu gara, idiota, greko zaharrek esaten zuten bezala, ez dugulako kontzientzia autorreflexibo bat, eta nik uste dut hortik datorrela diodan atrofia hori. Sare sozialen zabalpenarekin oraindik gehiago. Gai hau oso gai zentrala da eta ozeanikoa ere aldi berean. Hobsbawmek ideia bat bereganatu zuen, hau da, 20. mende laburra hitz egiten zuen. Ezaugarri nagusia da proiektu emantzipatorio baten hasiera eta bukaera. Errusiako iraultzatik Berlingo Harresiaren erorketaraino iristen da. Eta horrek aukera ematen digu 20. mendea ulertzeko hain zuzen ere. Espazio horretan munduari buruzko ikuspenen arteko gatazka bat dago. Batetik hor dago ilustrazioaren eskuina eta ezkerra. Eskuina, liberalismoa litzateke eta ezkerra gehien bat proiektu sozialista edo progresista izango litzateke. Polo horietako bat faltsatuta ikusten da Berlingo Harresiaren erorketarekin, Imperio Sovietikoaren galerarekin, eta hasiera batean badirudi munduari buruzko beste ikuspena nagusitu dela. Hau da, mundu liberalak irabazi balu bezala. Nik uste dut 20. mendea ez dela hasi Berlingo Harresiaren erorketarekin. Baizik eta 2008ko krisialdearekin, bitartean halako interregno bat egon zela, eta 20 urte horietan gure gizarteak halako ispilukeria bat bizi izan zuten, liberalismoa nagusitu zen, garai horretan datu objektibo bat gertatzen da, hau da, Harresiaren erorketaren ondoren, sistema demokratiko batean sortuak ez ziren gizarte batzuek, eredu demokratiko liberala bereganatu zuten, eta 20 urteetan demokraziaren edapena lortu zen, eredua
nagusitu da eta Fukuyamak arrazoia zuela. Bai? Baina 2008an globo hori, puxika hori lehertu egin zen. Eztanda egin zuen. Eta liberalismoa, batez ere liberalismo ekonomikoa, errelaturik gabe gelditzen da. Eta euforia une horietan neoliberalenek esaten zutena, estado minimoa, estaturik ez da behar, gizarteak bere kabuz gobernatzen du bere burua, hori guztia zinezkoa dela ikusten da. Nik uste dut hori orduan gertatu zela. Eta beharrezkoa, edo gutxi balitz ere, 2019an dator pandemia, eta oraindik biztanago geratzen da ezin dugula estaturik gabe bizi. Beraz, zuk planteatu zuen, ari jarraitu nahi diot. Horiek, beraz, hor dira, bi ikuspegi handi horiek, munduari buruzkoak, ahuldu egin direnak, eta batzuei, hain gazte ez garen, gertatu zaigolako burbuila batean jaio ginela. Nolabait esan da, ez genuen hemen berbada hain zuzen, hain modu zuzenen bizi, 30 urte loriatsuen burbuila ditzen dena. Garai hartan jaio zirenei progresuaren ispilukeria etorri zitzaien, hau da, Bigarren Mundu Gerrako triskantzen ondoren ongizate gizartea erekitzen da, lako progreso bat dagoela ikusten da, eta gure gaztaroen horrela ikusten genuen, eta gure gurasoek horrela ere kontatzen ziguten, ikasi zazu, hau lortuko duzu, baina denborarekin ikusi dugu, progresoeri aurrerapen hori kontingentea da, zela, hau da momentu jakin batekoa izan dela, baina gero historiak beste bide bat hartu duela. Eta orain hor gaude, egoera horretan, ez daukagula munduari buruzko ikuspen handirik dena ematen zigutenak, bai politikarako eredu bat, etika eredu bat, denaren eredu bat, beraz eskemarik ez daukagu pentsatzeko, eta aldi berean, eta hemen bukatuko dut, mundu hau gero eta konplexuagoa da, gero eta ulergaitzagoa, eta gero eta azeleratuagoa. Beraz, itxurazko paradoxa da, gure mundua gero eta konplexuagoa eta azeleratuagoa dela, baina aldi berean gero eta erreminta tekniko gutxiago dauzkagu aldaketa horiek neurtzeko. Ados nago ira, zuk aipatu duzun erorketa hori. Guk psikoanalizian garante sozialen erorketa ditzen dugu. Nolabaiteko erantzun identitario, kolektiboa eta individuala ematen zutenak. Nahizun data epini daiteke. Horrek zer ekarri du? Bere eskutik ekarru du ziurgabetasunaren igoera ikaragarri bat. Ziurgabetasunarekin batera angustia edo bizi mina edo gertatzen da, angustia dago. Eta anhelo identitario ikaragarri bat ari da zabaltzen 21. mende honetan. Nola ireten gaitezke kaos, magma honetatik, krisialdi honetatik, biziaren prekarizaziotik, idealen falta horretatik, angustia hori sortzen da, banakoen baitan eta halako urgentzia identitario bat sortzen da, eta hori horrek badu zer ikusirik denbora faltarekin, nola konpontzen da, nortasun mimetikoetara txikiz, gizon eta emakumeek kanpotik gidatu egiten dituzte, emandakoari atxikitu egiten dira, eta beraien barne mundu bat garatu beharrean, denok daukagu, holako zerbait, holako nortasun mimetiko bat hasiera batean, gizarteak ematen diguna, baina beste egoera batera joan beharrean, konformatu egiten dira nortasun horrekin, lasaigarri bezala funtzionatzen duelako. Lasaigarria bai, baina aldi berean gutxitu egiten du pentsatzeko gaitasuna eta nork bere buruan kontatzeko gaitasuna atrofiatu egiten du.
hori oso argia da gaur egungo testuingurua ulertzeko. Norbanako gero eta azeleratuagoak, bururik gabeko jaskoak balira bezala biltzen direnak, inora ez dijoazela, ez dakiten nora doazen, baina korrika da biltzaten gabe. Eta gelitzen bali madira, eroriko dira, gero eta kanpokoagoak diren proposamenen menpe, youtuberren menpe, eta horre egongo ginateke. Nik sentsazioa dut, ziurgabetasunari buruz esan duzuna oso pertinente eruditzen zait. Hainbat lekutan nik esaten dut, seguru aski, urteko hitza esaten da askotan, bai? Joan den hamarkadako hitza, seguru aski populismoa izan zen, edo espazan izan behar zuen. Hamarkada honetako aldiz ziurgabetasuna izango da, argi eta garbi. Baina nik badut sentsazioa, hain zuzen ere oso desarmatuta gaudelako teorikoki, gaizki pentsatzen dugula baita ziurgabetasuna ere, hainbatek komentatu dute, zizekek eta hainbatek, ziurgabetasuna ez da ezkortasuna. Bitxur jamek ere uste dut hau aipatzen duela, hainbat autorek hitz egiten dute honi buruz. Oda, baikorra eta ezkorra azken batean badute puntu eman komun bat. Eta da, argi uste dutela nolakoa izango dien etorkizuna, baikorrak ona izango dela pentsatzen du, eta ezkorrak pentsatzen du ez dagoela salvaziorik. Ziurgabetasunak esaten du, partida hau ez dagoela jokatuta. Orduan, ziurgabetasunaren ideia da ideia ireki bat. Gaizketara daiteke, jakina. Orduan gure oraina ziurgabetasunez beterik dago, jakina. Hau da, gizateria garen bezala, diken sekzioen bezala, baldintzarik onenetan eta baldintzarik txarrenetan gaude. Gaur egun, gizateriak iritsi liteke benetan pentsa ezinak izan diren hainbat gauza egitera. Adibidez, espezie bezala, geure burua hil. Baditugu bitarteko teknologikoak geure burua hiltzeko soziedade bezala. Baina baditugu bitarteko teknologikoak baita ere gizaterian beti jasan diren gaitzetako batzuekin bukatzeko, goseterekin adibidez. Beraz, egoera horretan gaude, bi gauza gertatu daitezke. Beraz ez dauka arrazoi gehiago baikorrak edo ezkorrak auskalo zer gertatuko den. Gertatu daiteke, hemen uren banaketa bat baldin badago, banalerro bat baldin badago, hor ertzean egongo garela. Behar bada ez da gertatuko, ondamen ekologikorik, baina behar bada kapitalismoa saiatuko da, ondamen ekologiko hori geldiarazten, auskalo. Momentu honetan ikusten dituzu korporazio handiak, ekologistaren egiten, edo automobilgintzaren industriak autoelektrikoak egiten. Horren, etorkizuna biztan da oso zabalik dagoela, baina gauza bat da nola dagoen etorkizuna, eta beste gauza bat nola representatzen dugun. Gauza desberdinak baitira, zuk etengabe topatzen dituzu persona batzuk esaten dutenak nola representatzen duten mundua, eta ez, zure representazio hori disparate bat da. Baina horrela bizi dute. Orduan, nire sentsazioa da, eta honetan natorain bat autororekin, Wendy Brown, Emmanuel Todd eta beste batzuekin, hauek diote, pauso bat harago gaude errelativismotik, orain neonihilismoan gaude. Hau da, edozer gauza gertatu daiteke eta ez dakigu ze irizpiderekin epaitu edo. Relativismoak oraindik kontserbatzen zuen aukera bat. Ikuspuntu desberdinak pare jartzeko, aurrez aurre jartzeko, aukera desberdinak daude, euskalo zeharreman dago jen artean, nihilismoak aldiz ez, lur errea da. Nik eskatuko nintzateke,
nihilismo hori maila mentalean orokortuko balitz. Ez egun batetik bestera. Baizik eta astiro, sare sozialen aipua oso egokia da, ondo erakusten duelako paradoxa hori. Hau da, aurren dauzkagun egoerak ikargarri konplexuak dira eta egurrezko laban batekin egiten diegu aurre. Hau da, munduari buruzko iritziak ematen 150 karakterretan. Deposizio hauzko bat egiten dugu eta kitxo. Bueno, ziurgabetasunari eutsi beharrean hori da topatzen den ireten bide bakarra, eta orduan, ziurgabetasun hori zeharkatzen edo eusten ez dute asmatzen, eta bizitzaren virtualizazioarekin topatzen dute aurre egiteko modua. Nik esan behar dut berriro ere bizitzaren baldintza materiali buruz hitz egin beharko genuke, energia mugatua daukagulako, gastatzen baldin badaukagu ezin dugu bizirik jarraitu, ez pentsatzeko, ez aktivismo politikoa egiteko, ez da komunitatearik sortu ere. Eta nik uste dut sistema politikoak eta ondasunen ekoizpen sistemak ondasunak eta norbanakoak sortzen ditu. Giza bizitza virtualizatu egiten du. Berdin da izugarrizko mobil bat baldin badauka gazte batek, euki dezake fantasia bat, eta ahaztu egingo ditu bere baldintza materialak eta modu individualista batean. Orduan komunitatea sortu beharrean, izango da pertsona bat gaitasuna galduko duena, lorito moduko bat bihurtuko delako, errepikatuko dituena, beste batzuek sortutako toponimoak, eta, ziurgabetasun horretan aguantatuko duena. Nik hori soziologoi asko leporatzen diet. Eta ze garrantzitsuak diren baldintza materialak. Hori mundu klinikoan bizi dugu, baina dozein lekutan. Persona batek etxe bizitzarik ez badu, enplegu duinarik ez baldin badu, ez du pentsatzeko indarrik, beste horretan gastatzen dituelako bere indar guztiak. Beraz, garantia sozialen erorketaren kontu horrek badu zer ikusirik bizitzaren virtualizazioarekin. Enpresa batzuen eskutik, horiek eramaten gaituzte teknokapitalismo horretan. Azken bolada honetan, Nancy Fraserrek asko azpimarratu du, iraganean, batez ere ezkerrean, gizartea errepresentatzeko eta pentsatzeko zegoen moduaren barruan, modu estratifikatuetan egiten zelako, askoka aipatu dugu azpiegitura teknologikoa, supraegitura teknologikoa, hori ez dela modu egoki bat hitz egiteko. Esan behar da, kapitalismoak, jakina, produkzio modu ekonomiko bat dela, baina batez ere bizitza ekoizteko modu bat dela. Eta hau buruan sartu behar dugu. Nik uste dut, honetaz, aspaldi hitz egin zuela Venezuelako filosofo batek, Ludovico Silva izeneko batek, bizitza ekoizteko modua hitz egiten zuen, eta uste dut hori funtsezkoa dela. Azken batean, ekoizpen modu horretako parte gara, eta ez bakarrik kontsumitzaile bezala. Adibidez, orain internet bidez datuak ematen ditugulako,
Gu ekoizleak gara, guk lehen gaiak ematen dizkio ekoizpen moduari. Eta ez hori bakarrik, kutsatuta ere bagaude. Nik uste dut askotan ez garela konturatzen, oroar hitz eginez, noski, ze puntutaraino eredu ekonomikoek bustitzen duten gure bizitza, kontsumo eredua adibidez. Pertsonekin erlazionatzen gara, kontsumoko objektuekin erlazionatzen garen bezala. Eta pertsona askok beraien bikotarmaretan sentitzen duten angustia hori, edo larri-min hori, honek Baiuk ere aipatzen zuen, kontsumitzaileak erabaki bat hartu behar duenan sentitzen duen angustia berbera da. Hainbat objekturen artean aukeratu behar duenean. Beraz, lenguaia guztiz anakroniko bat dago, honen kontrakoa zena, harreman personaletan eta zen, laranja erdiarena. Laranja erdiarena zen justu modelo eredu honen kontrakoa, da pertsona bat dago, funtsean, premiazko definizio bat dago, janik batzuetan, esan dut, berra da maitasunaren ideale romantikoan, eta deskribatu liteke, badago pertsona bat munduan zuretzat. Eta pertsona horrekin, balin bazoaz, bermatuta daukazu, osotasun intelektual, sexuala, dendera. Baina pertsona bat dago, beraz, mundu guztiak, pentsatu zezaken, fantasia bat bezala, bat topatu dut nire pertsona hori. Nahaztu ezkero, arrasalak esaten zuen bezala, dibortziatzen dena baino ez dago ezkontzen gehiago sinesten duenik. Nahaztu naiz, baina badago pertsona badea topatzen dudan. Eta jendeari burua lehertu egiten zaio. Ez, hori zure erabakia da. Eta zuk hartu behar duzu erantzunkizuna. Eta orain erantzukizuna hori oso konplexua da. Hainbat eta hainbat objektu, hainbat portzena daudelako zuk desiatu hitzakezunak. Beraz, hori, indefinitua da, guztiz. Ordan nola erabaki, gero, noski, kategoriarik geratu bagara, diskursorik gabe geratu bagara, ze erreminta dauzkat esateko, begira, hau da nire pertsona. Ez daukagu tresnarik, ez daukagu errementarik. Hori da, bizigaren paradoxa sakona. Berro da inazok ere bat da, orain burura torri zaidana, baina norbait sartuko balitz jatetxe batean, jatetxe exotiko batean, esan dezagun, eta platere aukerik karagarria izango balu bezala, jakin gabe, plater bakoitzen zer da, esatizutu baitzuk aukeratu, baina ez dakit zer aukeratu. Ez daukat irizpiderik hautatzeko, ez dakit zer gustatzen zaidan. Eta ahultasunik handienera eramaten duzunean pertsona bat, benetan egoera dramatiko batera eramaten duzu. Esaten duzunaren adibide bat da, izuzen ere, maitasun bizitzaren merkatalizazioan. Orain, harremanen gamifikazioaz edo ludifikazioa hitz egiten da. Uste dut akademiak ez duela gamifikazioa edo ludifikazioa erabiltzen du. Da, beste partener afektibo sexuala, ez da bakarrik produktu bat zuretzat, produktu funtzional bat, zure itxarokizunetan enkajatu behar duen, eta enkajatzen ez badu, alde batera bota dezaket, beste bat, egon daitekelako, katalogo infinitua da, mugabea dagoelako aplikazioetan, ustez, hobeto enkajatuko duena, eta ludifikazio horrek badu zer ikusirik, hemen aipatzen ari garen, virtualizazioarekin eta deskategorizazioarekin. Nik uste dut horrek deshumanizazio ikaragarri bat dakarrela. Izan ere, sistemak objektu bihurtzen bagaitu, guk ere tratatzen dugu geure burua objektu bezala,
Nik baditut paziente batzuk zirurgia egiten dutenak merkatuan, desioaren merkatuan egoteko. Hau da, guk ere geure burua objektu bezala tratatzen dugu eta baita lagun urkoa ere bai. Eta kostu eta etekinaren dinamika horretan gaude, hori maitasuna romantikoaren bukaera da. Edo Tamaratanen baunek dioen bezala, maitasun romantikoa hitz egiten duenean, nik esango nuke, behar dalen aldiz esatera noa, ilusioaren amaiera ere badagoela, badela. Hau da, beste batekin topatu alizatea eta diferentzia zeharkatu alizateko aukeraren ilusioaren galera. Badago atxotitz bat esaten duena, hori bat eskuan ezenez, zeruan, orain uste dut alderantziz dela, hobe 100 zeruan bat eskuan, baina beti aukiko duzulako txori hobeago bat aurkitzeko, eta nik uste dut horrek, eragin benetan suntxigarriak dakartzela. Que antes has señalado que creo que... Baina lehen zerbait aipatu duzu, eta uste dut horri eutxi behar diogula, eta garrantzitsua da. Zuk aipatu duzu gogoetarako gaitasun falta, ez da? Norbanakoaren gabezia hori. Nik hasieran Ortega aipatu dut. Hau da, ez dut ulertzen gertatzen zaiguna, eta ez dugu geure burua ulertzen. Hori esan da, badago gabezia bat, ez dago autokontzientziarik. Jendeari gauza gertatzen zaizkio, jendeak gauzak sentitzen ditu, eta askotan sentimentu hori nolabait parrekatua denez, jendeak ez du problematizaziorik egiten, ez ditu sentimenduak problematizatzen. Eta hori, gaitasun hori, uste dut garrantzitsua dela, bereziki sentimendu horrek frustrazioa eragiten badu, edo estuasuna, edo angustia. Beraz, bide horretik jarraitzeko, maitasun harremanetan, niretzat filme oso interesgarri bat zegoen, Her, ez da, gizon bat, sistema operatibo batetaz maitamenten dena, eta hori zientzia fikzioa da, eta mundu guztiak zeukan bikote bat, sistema operatiboa, baina orduan, norbanakoa, nor sartzen da krisian, galdetzen dionean sistema operatiboari, zuk zenbatekin daukazu harreman hau, eta esaten dio, 1723 orduan, bere murua, ondoratzen zaio, ez da? Eta zergaitik? Baina badakizu sistema operatiboa zela, ez da? Bazenekien, noski baiet, baina batean esaten duenean 1723, horrek zer esan nahi du, berdina esango die guztiei. Eta berdin erreakzionatuko dute beraz, besteen parean jartzen zaitu. Baina zuk ez duzu uste, besteen parekoa zarenik zuk uste duzu, berezia zarela. Eta zure bizitza horren inguruan armatu duzu, oinarri horren inguruan, ez da? Zu berezia zarela, eta orain dela urte asko, zegoen modan hitz bat, ez? Eta pertsonalitate asko zeneukala eta esaten genuen, ez da? Baina berezitasun hori, niaren berezitasun hori, jakintzat ematen dugu, eta niretzat hori garrantzitsua da, eta gaur Ortega buruan daukadanez, berriz ere aipatuko dut, eta egia da, askotan gaizki erabili dela aipu hau, eta Ortegak ideak eta sinismenak bereizten zituen. Eta hor badago esaldi oso ezaguna, epigrafe baten izenburua. Ideak dauzkagu eta sinesmenetan gaude. Hau da, sinesmenak ez daude biztan. Ideiak bai, hau da, guk ez ditugu gure sinismenak pentsatzen. Pentsatzen dugu sinismenei esker. Baina ez daude azalean. Badaude sinismen asko, niari buruzkoak egituratu egiten gaituztenak. Eta jende askorentzat ni horrek egituratzen du pertsonalitate hori. Eta askotan uste dut, oso azkar pasatzen garela, ez? Badaudela hor mekanismo asko, adibidez, norbaitek jeloskortasunari buruz, ez da? Norbaitek bere burua ezagutu nahi badu,
pentsatu dezake, baina zergaitik gertatzen zaizu hori, zergaitik, sentitzen zara jeloskor, bai, hezkuntza eta bar, baina ni sokratikoa naiz, zentzu horretan, metodologian aldetik, baina, bai, ziur, hezkuntza gatik dela, baina ze hezkuntza, eskolan eman dizutena, edo etxean jasotakoa, edo zerbait antropologikoa da, edo kulturala, zer da, zergaitik, ez zaitu kezkatzen, ez duzu jakin nahi, nondik datorren hori, hau da, hainbeste min sortzen dizun horren arrazoia, ez duzu ezagutu nahi, ez dira kezkatzen, eta hor badago paradoxa. Ze, azken finean hori kezkatzeko modukoa da, ez da? Zer nahi duzu? Hau da, min hori arindu nahiko zenuke, ez da? Eta orduan galdera da. Eta zerk arinduko lizuke min hori, zerbait egotekotan hori arintzeko, eta zer da? Eta, bueno, hor erantzuna ikusita, zergaitik horrek arintzen du min hori, zergaitik horrek eta ez beste zerbaitek. Bai, baina zuk subjektu bat aipatzen duzu. Ezta? Subjektu horrek galderak egiten ditu bere buruari, metakognizioa dauka, gogoetarako gaitasuna, eta baina ekoizpen sistema honek hori oztopatzen du hain zuzen ere. Bai, barkatu, baina bai, nire kexa zein da hori gertatzen ez denez, norbanakoa bakarrik dago, goian dagoen bitxarekin bakarrik aurkitzen da, sufrimentua, mina, eta ez da gelditzen, pentsatzen. Eta ez ditu sinesmen horrek sostengatzen dituen hoiek entzuten, beraz? Azken finean zer da, pultsioaren aroa da. Hau da, pentsamendua atzean uzten badugu, ilustrazioa, pentsatu ezazu eta bar, pultsioaren aroan bizi gara, eta horren goraipena egiten da. Hau da, bizitza intensoaren goraipena, eta nahi izatearen goraipamena, ez da? Eta hori ez da desioa. Hau da, eta hori ere paradoxa da. Hau da, jendeari gauzak egitea gustatzen zaio, gauzak egin nahi ditu, ez da? Hor badago pultsio bat, apetentzia kontu bat, desioa beste zerbait da, desberdina, adibidez nik, orain, ez dakit, behar bada gogoa dut ardua edateko egunero, ez da? Asko gustatzen zaidalako, baina egunero ardua edaten badut, badakit lodiagoa gongo naizela, eta nire neuronak ere ez direla oso ondo egongo, eta ja ari dira kaskartzen. Beraz, nik desio bat daukat, nahi dut, sasoian mantendu eta ondo egon, baina gero badaukat gogo bat, ezta? Baina kontsumoak zer egiten du? Kontsumoari esker uste dugu abandonatu gaitezkela eta egin nahi duguna egin dezakegula, ezta? Eta hori sistemak ekartzen du, eta hori da kapitalismoak nahi duela, hau da, pultsioak ez badauka objeturik eta beste objektu batzuk jarri badaitezke hor dago, hain zuzen ere, sistema kapitalista. Eta hor dago baita, bueno, desio bat objektuen bitartez lortzeko amu hori, ezta? Eta hori da gailentzen zaiguna. Eta oso kuriosoa da, badaudelako ikerketa batzuk, esaten dutena, orain gaur eguneko gazteen belaunaldia, belaunaldi horrek oso desio sexual gutxi daukala, ez da? Aurreko belaunaldiekin erkatuta, hau da. Belaunaldi horiek intentsitate moduko batean murgilduta daude, gogoak dituzte, baina ez dakite desio bat sortzen gogo hori inhibituz. Eta hor badago atomizazio bat, denboraren atomizazio bat, zuk zure liburuan aipatzen duzun, eta hor badago baita errelatuaren fragmentazio bat, nik aipatzen dudana. Eta lotua dago, irudikatzen ari garen panoramarekin, eta zuk esandakoari lotuta, guk erabiltzen genituen kategoriak geure bizitza ordenatzeko, hein handi batean, orain uste da, orokorrean, horiek ez dutela funtzionatzen, jada bizitza ordenatzeko, baina ez daukagu ordezkatzeko kategoriarik. Eta zuk aipatzen zenuen hori, subjetibitatearena. Eta beste batzuek aipatu dute, ez da, niaren eraiketa. Baina beste garai batzuetan, eta enoa eduki abaloratzera, beste garai batzuetan, uste zen, bazegoela niaren eraikuntzaren eredu bat, hau da, gurasoek
seme-alabei esaten zietenean, zuk pertsona ona izan behar duzu, probetxuzkoa, hori bazegoen subjetibotasun eredu bat, niaren eredu bat, eta zuk bizitzan zehar, egin behar duzuna da, zure bizitza horren inguruan egin, eta horretara egokitu, eta hori hainbat arrazoi tarte ekonomikoak, edo merkantilak, edo hainbat arrazoi direla medio, baina horrek estanda egin du, orain guraso batek, semeari, alabari, nerabeari esaten badio, ezabiltza ondo, zuk egin behar duzuna da probetxuzko norbait izan. Bueno, ez dakit, segurazki arpegian barre egingo diote, kasurik onenean. Baina, eta beste erantzun bat izan daiteke, baina zer esan nahi duzu horrekin, zer da hori? Zuari zera pentsatzen, aplikatzen ez den eredu bat, beraz, ikus dezakun. Eredu hori ez dela jada aplikatzen, hau da, probetxuzko pertsona izatea, Sonbart burgesean edo, hau da, zer zen probetxuzko pertsona burgesaren eredua, ez da, hau da, familia gizona eta senarra eredugarria, katolikoa, erlijiotsua, kontserbadorea, eta hori zen eredua, ez da, horrek sortzen zuen horrelako albondiga moduko bat, koherentzia duna. Noski, horrek hori lehertu egin da, eta esan gabe dua, ez da, harreman pertsonalak, eta badaude eguneroko hizkuntzan ere horren adibideak, ez da, horrek ez du funtzionatzen inondik inora ere, baina ez daukagu alternatibarik, ez daukagu ordezko ideiarik beste modu batera pentsatzeko geure burua. Hau da, modu unitarioan pentsatzeko geure burua, naiz eta behin-behinekoa izan, pentsamendu hori ez daukagu, baina behar dugu, eta hor dago gakoa behar dugu. Autore asko hitz egin dute niaren fragmentazioari buruz, 80. hamarkadan, modan jarri zen, edo inpaktu asko izan zuen, liburu batek, Derek Parfit izeneko baten liburuak, eta deitzen zen arrazoiak eta pertsonak. Eta berak esaten zuen, hainbat ni zeudela, eta bizitzan zehar, hainbat ni zeudela. Eta argudioa behar bada, onar dezakegu, posible da. Baina norbanakoak bere burua nola pentsatzen du? Ni, askotariko niekin pentsatzen du bere burua, uste dute eredu horrek ez duela askorik balio, erdizka balio du batzuetan, baina norbaitek adibidez, ez dakit, kulpa sentimendu bat badauka, esan dezakea, hori beste ni bat zen, ez da? Orduan, horrek behar bada liberazio bat dakar, ez da? Pentsatzea, hori beste ni desberdin bat zen. Baina ez denean hori, eta adibidez, ez dakit, Goya sariak eta horrelako adibideak, ez da? Eta beti errepikatzen da, norbaitek zerbait ospatu nahi duenean, orduan ez du ni fragmentatu erabiltzen, hor badago jarraipen bat duen nik beti da nik nahi izan dut, nik hau egin dut, nik hau eta bestea. Beraz, gauzak ondo daudenean, jendeak nahi du batasun eredu hori ukitzea, ez da? Beraz, har dezagun erabaki bat, orduan eredu horrek ere, eredu unitario horrekin, egin dezakegu erantzukizun propioa asumitu, ez da? Eta norberaren akatsak, beraz, eta laburbilduz. Dudarik gabe, krisian sartu dira ikuspegi globalak, ez da? Munduaren ikuspegi globala, bizitzarena, historiarena, eta baina uste dut, akatsa dela, jakintzat ematea, ikuspuntu horietan txertatzen ziren ereduak bertan bera utzi behar ditugula baita. Eta hor badago zerbait oso argia, identitatea, identitate kolektiboa. Eta, asko simplifikatzen ari naiz, barkatu, baina identitate kolektiboaren erabilera onargarria dago eta ez onargarria. Eta niretzat, identitate kolektiboa taldea kohesionatzeko bada eta norbanakoei sentiarazteko zerbaiten parte direla, niretzat hori ondo dago, baina identitate kolektiboa norbait kanpoan usteko bada, hori ez gustatzen. Orduan ez da esatea identitateak ez dit balio, segun eta nola bizi dugun, ez da autoritatea.
autoritatea, noski, bai, kontzeptu hau ere, aspalditik, jende mota batek, progresista izandako jendeak, uste du, autoritate kontzeptua ez dela autoritarismoa, eta hor ezberdintasuna oso argi jarri nahi dute, baina autoritarismoarekin badator, orduan ez zaigu gustatzen, ez da onargarria, baina autoritatea, hau da, bestek norbaiti emandako balioa, baina ez boterea dagolako, baizik eta bestek zuri merituak eman dizkizutelako, hori uste dut desiagarria dela. Beraz, egin beharko duguna da, uste dut nik, da kategoria horiek birpentsatzea. Ezta? Bueno, eman diezaiogun hitza publikoari. No vemos nada. Hemos hablado muchísimas cosas. Gauza asko aipatu ditugu. Bai, nik ez dut ikusten, ia norbaitek parte hartu nahi duen ala ez, orain bai. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Muchas gracias a ambos por esta charla. Mila esker. Oso interesgarria solasaldia, baina orduan ze arintze estrategia iradoki ditzakegu honelako gauzei aurre egiteko. Ez dakite, azken finean garai hauek pixkat geldiarazteko, edo ez da azken finean presakari gara, esanka ez buru, ez dakigu oso ondo norantzukoaz, eta badirudi dena esan da dagoela, ez da, badirudi ez dagoela eser berririk, eta nik uste dut hori ere gazteen gana eramaten dugula, eta batzuetan esaten dugu baina gazteek ez dut esperantzarik ematen, ez dute zer nahi bizitzarekin, baina ni, eta irakasle naizen aldetik, guk ze esperantza ematen diegu beraiei ere, heldutasunetik, ez da, zer egin dezakegu, diagnosiak argia dirudi, baina zer egin hori arintzeko. Nik erantzungo dut, zurekin bat nator, diagnosian bat gatoz eta baliabide oso gutxi dauzkagu hori aldatzeko, gazteen sozializazioa, eta jakingo duzu, sozializazioa agenteak, lehen familia eta eskola, hoien garrantzia asko murriztu da, orain sare sozialek hartu dute rol hori, eta orain esango dizu dana teorikoa da, ez daukat denborarik, baina badago kontzeptu bat, Morizotena, dena interdependentzien diplomazia. Eta nondik abiatzen da, hau da, nola, eramaten dugu zaurgarritasunaren ideia jendearen gana, ezta? Eta badaukagu narzisismoa eta individualismoa, denokari gara deskribatzen, eta ados gaude, horri beste ideia bat kontrajarri behar digu, hau da, zaurgarriak garela eta bestearen beharra dugula. Interdependentzia horrekin, noski, horretaz kontziente bagara, ezin ditugu erabili polarizazio eta baztertze estrategiak. Hoiek erabili izan ditugu, baina uste badugu besteak behar ditugula, hor interdependentzien diplomazioa erabili behar dugu, hau da, bestearekin negoziatu. Besteari espazioa utzi, hau da, beste hori nudifikatua, gamifikatua den hori, aintzat hartu, eta pentsatu hori, konsiderazioen diplomazia ere, eta uste dut gazteek, eskolan, hau da, eskolan ere espazioak sortu behar dira, espazio komunak hori lantzeko, baina badakit zaila dela, ez da, gero badaukagu beste presio bat, sare sozialena, edabina, eta guzti horiek nik esandakoaren kontra doaz. Eta gazteekin, belaunaldi berdiekin, egin beharreko lana oso garrantzitsua da, eta asko estimulatzen du, eta oso zaila da, eta jakingo duzu, ez da? Uste dut, gertatzen ari dena, gauza objektibo eta erreala, da, partekatutako espazioak, hau da, gizarte guztiak, konpartitzen dituen espazioak, ia ez direla existitzen. Eta adibide bat, lehen iritzi publikoa deitzen den hori satiktu egin da, horrek esan da du, ez dauka zentzurik. Eta iritzi publikoa eta publikatua horren artean ere ez dago.
desberdintasunik, espazioak oso desberdinak dira, eta nik batzuetan txantxa egiten dut, ez da? Telebista pizten dut, ez dakit, autonomikoa edo espainola edo, eta, berriak. Ez dakize taldeak disko bat ateratzen du 20 urte eta gero, eta niretzat berria da, ez da? Enekien ez da existitzen zenik ere talde hori. Eta beti jartzen dut, adibide berdina, nire aitak, ez zuen entzuten ez Beatles, ez Rollins, ez Serrat, ez Sabina, ez inor, beste garai batekoa zen, eta beste musika gustu bat zeukan, baina ezagutzen zituen talde horiek. Egia da, behar bada, gu bezalako pertsona batek, hau da, gu saiatzen gara informatuak egoten, eta egunkariak irakurtzen ditugu eta batean irakurtzen duzu zeintzuk dira momentu honetan diru gehien irabazten duten abeslariak Estatu Batuetan, $1.000.000, 2, 3, niretzat guztiz ez ezagunak. Eta horrek zer esan nahi du. Hau da, nire inguruan ez dut horrekin topo egin, noski, ikusten duzuen ondik noaen, ez da? Askotan, gazten zirkuitoa desberdina da, ez da? Eta beraiek entzuten dituzten iritziak beste zirkuito batean daude, ez daude geurean, eta honek zailtasun bat sortzen du, baina horregaitik, oztopo horri aurre egin behar diogu, eta saiatu behar gara, beraiei ekarpenak egiten, eta beraiei tresnak ematen. Eta, noski, egin duzu galdera benetan oso handia, ozeanikoa, ia. Eta nik uste dut, badagoela, edo behar dugula, erregenerazionismo kolektiboa. Eta uste dut, gure gizartean gertatzen ari den gauza bat, orain dela urte asko dela, lehen hitz egin duzu perezari buruz, ezta, pentsatzeari buruz, eta bar, gertatu dena da, ohitu garela erantzukizuna besteei leporatzen, ezta? Gertatzen zaigunaren erantzukizuna besteek daukate, ezta? Eta beste horiek nortzuk dira politikariak, enpresa gizon handiak, eta bar. Hau da, ez diot nik erantzukizunik ez dutenik, edo beraiek direnik erantzule nagusi. Bai, hori bai, baina ez daukate monopolioa. Hau da, erantzukizuna proportzioan doa, boterearen proportzioan. Zenbat eta botere gehiago, zenbat eta erantzukizun gehiago. Hau da, botere asko duenak erantzukizuna asko dauka, eta botere gutxi daukanak ere, badu erantzukizunik. Badu, pixkat bada ere. Eta uste dut, hor abandonatu garela, ez da, hiritar gisa ere, ez da, hor galdu gara, ez da, eta erabiltzen dugun lenguaia, zein da, politikariak. Eta orduan, erabiltzen ditugu politikariak, eta beraiei egotzi diogu hori, eta horrek guri liberatzen gaituzte. Politikariak txarrak dira, ez da, pelikulako txarrak, eta komunikazio edabideak ere baita, ez? Eta akademikoek adibidez. Horrek badute erantzukizuna, bai, ala ez? Bai, ez da? Bai. Akademikoek badute autoritatea, eta badaukate baita, prestigioa gizartean, eta beraien iritziek, betetzen dute rol bat, edo bete dezakete rol bat, baina zer ikusi dugu. Eta hau hemen gertatu da, eta Estatu Batuetan ere eskandaluak egon dira. Hau da, akademikoak, baina opzio politiko baterako lan egiten zutenak, ez da? Adibidez, ekonomian, egiazkoak ez ziren tesiak defendatzen zituzten. Baina, beste arrazoi batzuk zirela medio, promoziorako eta bar, sinesten zituzten gauzak esaten zituzten, ez da? Eta horiek badaukate, izugarrizko erantzukizuna. Guk gutxiago, bai, baina badauzkagu, eta badaukagu erantzukizuna baita. Eta uste dut, bai gai izan behar garela, mezu hau luzatzeko, eta da pixkat ziurgabetasunari lotuta dago, da, ez dakit, ez dakit beste mundu bat posible da, ez dakit lelo hori, baina
behar bada ilusioren bat posible da, ez da, hori izan alko litzateke pixkat mesua. Baldin eta sinesten dugun ilusioa posible dela, ez da? Eta proiekturen batzuk, bai, bat dira posible, eta askotan seniorrok, bueno, ez da, jende askotan pentsatzen dute, baina behar badaguk akats bat egin dugu, eta izan da porrotaren estetika gozoan murgildu, ez da? Eta ondorengo belaunaldiengan pentsatzen badugu, hori ezin daiteke izan gure mesua, ez? Gero gainera kexu basara, ez? Esan ez zaiela eserro interesatzen, erakutsi. Hau da, piztu haien interesa, erakutsi zerbait interesgarria badago, ez da? Badago kontzeptu bat, eta irakasleengan pentsatuz diot, hau da, nik neure egiten dut irakasleen kezka hori, badago kontzeptu bat, Ana Sinkek, etnografa bat da, eta Indonesiako oianean lan egiten duena, eta kontzeptu hori da frikzioa. Eta da, gertatzen ari denaren kontrakoa. Hau da, guk mundu bat eraiki dugu, non deskribatu dugun guztia ez den ikutzen, ez da? Eta azken finean sistemak kolonizatu ditugu. Eta pantailak, sistemek eta bar, ere hor daude. Eta horiek kolonizatu gaitu barruan. Eta pertsona arteko munduan ere ez dugu frikziorik nahi. Aleizinek lan egiten du, eta dio, bi komunitate kontaktuan jartzen direnean, bi kultura adibidez, harremanetan jartzen direnean, bastakit, nekazariak eta ekologistak. Eta enpresa ustiatzaileak, ez da, kautxoa ustiatzen dutenak. Hor sortzen da deserosoa den konpromesuaren gunea. Eta azken finean hori da komunitatea sortzena, bada deserosoa den konpromesu gune bat, eta horrek bide eman dezake, gatazkari, bide eman diezaioke, edo forma berriei. Eta uste dut hortik abiatu gaitezkela. Hau da, frikzioan tu behar dugu jendea. Diferentzietan ezitu behar ditugu, ez da? Eta hor, badago, interdependentzien diplomazioaren kontzeptu hori. Hau da, edozein giza harremana konfliktiboa da. Eta horiek zeharkatu behar ditugu. Ez horiei uko egin. Eta eskola, eta eskolatik hasten bagara, uste dut eskola laboratoregi ezin hobea dela honetarako, azken finean badago desafekzio politiko bat, eta hori nondik dator? Mundu honen ondoretatik. Mundu honek nahi du frikzio eza. Esan duzu, ez, estetika hori, ez, porrotaren estetika gozoa, baina horren atzean zehar dago, indefentzio ikasia deitzen dena, berdin da, zer diodan, zer egiten dudan, ez da, azken finean, arazoa individualizatzen da, kexa individualizatzen da, baina frikzioarekin, konpromesu deseroso horretan, guretzat gaitz psikikoak diren horiek, kexu kolektibo bihurtzen ditugu, eta hori eraldagarria da, erresistentzia espaziotan. Eta hori egin dezakegu. Eta ez da neoliberala pentsatzea konponbide individualak daudela pentsatzea. Hau da, individualetik kolektibora. Eta hori da, aldaketa sortzeko modu bakarra, ez da? Konponbide individualetatik kolektiboetara. Eta badago beste gauza bat, garrantzitsua dena baita ere. Batzuetan, esaten dugu, ez? Gazteak, modu generikoan, ez da? Eta badirudi hori badela errealitate bat guri ihes egin diguna, ez da? Ez ditugu lertzen, eta hau, eta bestia, eta jarrera hori nahiko edatua dago. Eta gainera gero haiei leporatzen dizkigu hainbat gauza, ez da, ez zaie zer interesatzen, ez dute irakurtzen, eta gauza batzuk ez dira, hau da, gizurrutxak dira. Editore batek esaten zidan, liburua paperean oso ondo, pandemia eta gero edertogoaz. Eta bai, benetan irakurketa eta gazteengan ederto doa. Eta hori topikoaren kontra doa, ez? Autokonplazentzian erori garen heldu askoren sinesmenen kontra doan zerbait da, ez da? Orduan zer esan nahi dut? Behar bada, momentu askotan, gehien kezkatu behar gaituena, ez da gazteak ez ditugula ulertzen, baizik eta behar bada,
oso ondo ulertu beharko genituzkela. Ze azken finean, behar bada guk txertatu dizkiegu beste jarrera batzuk, ezta? Adibidez, biktimismoa. Biktimismoa oso edatua dago gure gizartean, eta hor Giglioliren liburua dago, eta gai hori jartzen du, hau da, biktimaren kritika eta biktimaren kontzeptua. Kontzeptu hori, ene ustez, oso toksikoa da. Gure mundua biktimizadorea da, biktimizatua dago, eta askotan, harremana, eta gainera irakasleek badakizue, ertainetakoek badakizue, askotan, diskurtso ofiziala da, gazte hauek biktima gisa hartatu behar ditugu. Hau da, gatazkak daudenean, aizu, begiratu, zer gertatzen ari diren, desegitutako familiak, eta orduan, biktimatzat hartu behar ditugu, eta horrela hartatu. Baina zer gertatzen da? Baina biktima hauek, hau da, biktima izateak ez du pertsona definitzen. Beraien esentzia ez da biktima izatea. Behar bada dira pertsona batzuk, episodio batzuk izan dituztenak, baina gero pertsonak dira. Pertsona arruntak. Beraz, hor planteatu behar da, nor arduratzen da biktimetaz. Adibidez, arazoak ematen dituzten ume horiek, edo gazte horiek, depresioera egiten diete irakasle askoi. Horiek zer dira, biktimen biktimak, ez da? Edo baita agresioak eta orduan nor arduratzen da hortaz, diskurtsoa behar dugu hori pentsatzeko, guk ez badaukagu beste batzuk edukiko dutelako, eta askok diote, ez da, gazteak, eskuin muturrekoak egin zaizkigu, baina zer gertatzen da? Guk eman diegu azalpen bat? Azaldu diegu zer ari den gertatzen? Ze jarrera izan behar duten? Zer eskatu aldiegu? Nola ilusionatu? Ez, baina ez, guk esaten digu, zu biktima zara, ez da, gertatu zaizuna, zure familia desegituratua, behitu joan egun batera, egun bat etxera lasai, eta listo, ez da, segero irakaslea daukazu deprimitua, larrituta, eta orduan, osotasun bat hartu behar dugu kontuan, ez da, harremana, ez bakarrik esentzia, hau da, esentzia biktima, ez, pentsatu behar dugu, zer gertatzen ari den, ez badugu horrela pentsatzen, inoiz ez dugu zer ulertuko. Inoiz. Eta tamalez, eta uste dut oso garaikidea dela, gizarte honetakoa, guk kontzeptua aurretik jartzen dugu edo etiketa jartzen dugu aurretik, pentsatu aurretik. Eta egin behar duguna da, errealitatea pentsatu. Ez ditugu kategoriak inferitzen, baizik eta gure kategoria, aurreko kategoria hori jartzen dugu. Eta hori da, errealitatea tutelatzen duena, eta egoerak ez ditugu bere gatazka guzti horietan planteatzen. Goizean, emakume bat entzuten nengoen arras feminista, eta momentu batean berak zioen. Bueno, baina ezin da, gizarte honetan, pentsatzea preso batek bizitza aldatu desakenik, eta boskatzen duen batek ez? Orduan, bueno, edo horrela pentsatzen dugu, edo trampaka ari gara, ez da? Hau da, ez da esan behar, etaren aurkanago, eta ez, baina nik adibidez, jeroskortasunaren adibidea jartzen nuenean, esaten nuen, bai, ez dago dudarik. Hau da, badaude jarrera batzuk, benetan gaitxestekoak direnak, eta hor, hainbat adjektibo erabili ditzakegu, baina pertsona batek, bere bizitzaz beste egiten duenean, ez duelako erregistro hori sostengatzen, hor zerbait oso larria ari da gertatzen, eta ulertu beharko genuke, ez da? Eta hor, azalpen oso azalekoak hartzen ditugu, ez da? Uste du, pertsonak bereak direla, eta hori parte bada, ez da? Baina hori gerta daitekeela pentsatzea ere, pertsona horri segertatzen zaio, hor badauka oso gune ilun bat, barruan argitu beharko duguna ulertzeko. Ze bestelan, benetan itxuan ari gara, eta gizarte honetan itxuka ari gara. Y es muy curioso como a veces, y esto supongo que es... Eta, bai, denbora.
Bueno, politikoki ez da batere zuzena, baina gure gizartean, egoera batzuen aurrean, ez da konturatzen zenbait gauzataz, hainbat adibide pinen ditzake, adibidez. Bueno, beti indarkeria matxistaren ez ipintzaren oso delikatua delako, ez dudalako jendearen arreta desbideratu nahi interpretazio oker batekin. Beste adibide bat, ipineko dut. Kataluniakoa. CEO edo zalakoaren azken datua. Katalana atzeraka doa, erabilera. Ez ezagutza bizik eta erabilera. Atzeraka gerota jende gehiago kulertzen du, ia denek, jende askok irakurri egiten du, jende askok idazten du, baina jende horrek, ulertu arren, idatzi arren, irakurri arren, gero bizitzan ez dut erabiltzen. Orduan, autoridadeen erreakzioa handitu behar dugu zagitzar. Aizu, barkatu. Gertatzen ari baldin bada, halako politika batzuen eskutik hau dela emaitza, arrazoizkoa izango litzateke pentsatzea, politika hauekin ez baldin badugu erabilera handitu, berbada politika horiek alditu beharko gintuzke, aldatu. Ez, handitu gehiago egin behar dugu politika hori. Hori onartu egiten dugu, eta nik uste dut hori ez dugulako pentsatzen gertatzen dela, ikusi dezagunea benetan evidentzia horiek egiazkoak direnala ez, hainbat adibide daude evidentetzat jotzen ditugunak, baina benetan evidenteak ez direnak. Bai, denbora bukatu da, denbora falta hitz egin dugu, errelatua gehiegi dugu eta denborarik ez. Ez dakit baote dagoen azken galderarik. Beraz, kanpora joan beharra daukagu, eskerrik asko. Muchas gracias.